Haupa, gogoratu berriro ikasgai honen intentzioa gure esperientzitatik edo hurbilan ditugun beste esperientzia batzuetatik botere politiko alternatiboa eraikitzeko gakoak esploratzea dela. Eta horretarako, oinarrizkoa da partekatutako ikuspegiak izatea eta ikuspegi horiek prozesu kolektiboen bitartez martxan jartzeko gai izatea. Esan dugunez, ikasgai honek botere demokrazia eta gobernantzaren berrikuspen kritiko batetik abiatzen da. Ikuspegi makro batetik eta politika neoliberalaren dagoa markadaren ondoren, 21. mendea desdemokrazia eta asunto publikoen interesesagaitxik bereizten da. Sistemak ezin du ez da bakea, ez da justizia, ez da ekitatea bultzatu. Baina paradogikoki sistemak gaitasuna dauka gizarteak men egiteko eta erabaki politiko batzuk elite berekoi batzuen eskuetan usteko. Eredu hau mundu mailan hedatzen ari da, merkatu libre, neokolonial diren hitzarmenen eta arau bitartez. Periferian dagozen herrialde, euren ekonomiak reprimarizatuta jarraitzen dute eta euren gizarteak eredu horren menpe segitzen dute. Garapen ekonomikoa bermatzeko erakunden demokrazia ikuspegi ortodoxo bat nagusitzen da. Autoeskundeak, zuzenbide estatua eta gobernabilitate minimo bat egonez gero ulertzen dute demokrazia dagoela. Baina botere ekonomikoa dutenek euren inbertsioak arriskuan ikusten dituztenean ez dute zalantzarik neoliberalismo demokratiko formalista hau alde batera usteko. Ikusten ari garenez, elite ekonomikoek ez diete oztopo handiri jartzen gobernu ultranazionalistei eta eskuin muturreko proposamenei, euren etekinak babesteko bada. Bapatean ematen du demokrazia ez dela beharrezkoa, kapitalismoarentzako ez daia beharrezkoa. Eliteak bere boterea mantentzeko prest daude edo zein alternatibari oztopoak jartzeko. Mikropolitikan ere, hau da, eremu lokal, komunitario eta familia eremuan, botere harremanetan ere ezberdintasun handiak daude. Kontua da, ezberdintasun hauek askotan bigarren maila batean geratzen direla eta ez ditugu behar den beste aztertu ez da akademian ez da politika publikoen esparruan. Eremu lokaleko erabakigunea parte hartzea eta demokraziaren dimentsio normatiboa ekiditzen dugu. Eta zerbait gertatzekotan kapitalak eta bere zerbitzura dagozen botere publiko batzuek beren garape ekonomikako helburuak lortzeko emakumeen ahalduntzea edo komunitatearen parte hartzea instrumentalizatzen dute. Autosufizientzia eta parte hartze prozesu tutelatuak bultzatzen dira bilatzen diren emaitzak merkeagoak egiteko. Eta botere dunen sektorek ez dute nahi jendeak ez da erabakigunetan parte hartzea, ez da gobernu autoritateekin adostasunetara heltzea. Nagusia den botereko markoa, botere harreman simetrikoa exigitzen duen edozein kuestionamendua erreprimitu edo ez ikusiarena egingo da. Politikaren kontzepzio hain iztuak atzean utzi behar ditugu. Gizaki guztiok eta gizatalde guztiok arazoak ulertzeko, gure burua gobernatzeko eta hobeto bizitzeko errealitatea eraldatzeko gaitasunak ditugu. Daukagun erakunde sistema formala ez da nahikoa. Beraz, gure ikuspegia zabaldu behar dugu. Eta horretarako, proposatzen ditugu, desafekzio politikoa eta autoritarismoak ezin gaitzula paralizatu eta gure menpekotasuna gainditu behar dugula. Gure desobedientziak kombinatu behar ditu, egin behar duguna esaten diguten eliten aurkako mobilizazio alde batetik, eta baita deliberatzeko espazio publikoak sortzeko aleginak egin behar ditugu. Espazio hauetan gure bizitza alternatibak lantzeko aukera izango dugu, eta horrela plan desarrollista eta extraktibista kolokan jartzeko aukerak izango ditugu. Alduntze kolektiborako eta sujetu politiko eraikuntzarako invisibilizatuta eta baztertua dagozen sektoren implikazioa behar dugu. Zapalkuntza eta diskriminazio ezberdin pairatzen dituzten talde eta renuntziak egitera prest gagozen sektore privilegiatuen arteko aliantzak behar ditugu. Edozein aholduntze eta ordezkaritza politikoa ez du balio. Gure helburua aurkitzeko ezagutzeka, gure esango dut, gure burua aurkitzeko ezagutza izateko besteak ezagutzeko irudikatzeko eta proposamenak egiteko
ahalduntzea, lidergoa eta gaitasun politiko kolektiboak behar ditugu. Gaur egun ditugun gobernantza ereduak atzean utzi behar ditugu. Harreman simetrikoagoak eta horizontalagoak eraikitzen esforzatu behar gara. Gizarte aliantzak antolatuak eraikitzea lortzen badugu, gai izango gara gure proposamen alternatiboak aurrera eramateko. Demokrazia eta botere harreman berrikuspen kritiko honen ondoren, ikasgaien honen bigarren erronka ekonomia, politiko eta bake eraikuntzako analisi marko garrantzitsuen gaineko aurkezpena egitea da. Jakina denez, ez dago marko analitikorik zeinek lurraldeen errealitate konplexotasun osoa batzerik duen. Gakoa da, zertarako aztertzen dugun leku ezberdineko ongizatea eta bizikidetza. Gure ustetan, gure analisi markoek kontuan izan behar dute lurraldean gertatzen ari diren esperientzia propioak. Eta hortik abiatuta, agian posible izango da eragile ezberdinen artean harreman politiko demokratikoagoak eraikitzea. Ikasgai idatziaren erainskinean, ekonomia politikoa eta bake eraikuntzarako nazioarteko eta estatu ezberdinen erakunde publiko eta pribatuko egindako analisi markoen erreferentzia batzuk aurki ditzakezue. Zoritxarrez, kanpoko eragile hauek garapenaren helburu eta estrategia baldintzatzen dituzte, kanpoko begirada eta euren interesei lehentasuna emanez. Sujeto protagonistek nahi dituzten aldaketa eta aldatzaileak bigarren maila batean geratzen dira. Esatetik egitera alde handia dago. Diskurtso eta teoria oso onak daude, baina gero ez dago modurik praktikara eramateko. Komunitatetik kanpoko eragileak egiten dituzten proposamenak ez dira eragile protagonisten esperientzian eta autohausnarketan oinarritzen. Gure ustetan beharrezkoa da diskriminatu eta baztertu taldetatik ikastea, bereziki logika kapitalista, rasista, heteropatriarkal eta akademikoari aurre egiten dieten erresistentzietatik ikastea. Aurrekoa kontuan izan da ere, ezin daukatu analisi marko horietan osagai eta ekarpen interesgarri batzuk aurki daitezkela. Kontua da, ekarpen horiek ondo aurkeztea. Ikasgaian, naiz eta beste batzuk egon, bi ekarpen azpimarratzen dira. Erantzunkizun instituzionaleko matrizea eta ongizate erregimenak, ongizate eta segurtasun testuinguru ezberdinetan, merkatu, estatu, komunitate eta familiaren arteko harremanak hobeto ulertzera laguntzen digutenak. Bestea da DLP programa, Developmental Leadership Program, eta egitasmo honek lidergo kolektibo eta tokiko koalizioaren garrantzia azpimarratzen ditu. Eta hauek nola eraikitzen duten euren borondate politikoa. Eta nola borondate politiko hori botere dugunen sektorei trasladatzeko gaitasuna daukaten botere harremanak eraldatzeko asmoarekin. Hobeto bizitzeko, errealitatearen eraldaketa eta tokiko prozesuak analizatzeko ez dago marko itxi eta bakar bat. Tokiko gizarte bakoitzak narratiba berriak eraiki behar ditu. Ikuspegi ezberdinen artean topatzeko espazioak sortuz eta ekintzetarako ikasketa markoa berriak esploratuz. Ikastaro honetan erresistentzian dauden sujeto politikoaren gandik ikasi nahi dugu. Eta ikastaro honen zehar ikusten ari garen edukinen ezberdinetan gauza interesgarri batzuk aipatzekoak dira. Globalizazioa ezberdin bat artikulatzen joateko lurralde eta tokikoaren garrantzia. Gaitasun kolektiboaren garrantzia eta jendearekiko konfiantza. Ardura konpartituak identifikatzea beharrezkoa da aldaketa estimulatzeko. Lurraldeetan eragileen arteko harremanak eraldatu behar dira. Aginteak isilean utzi duen jakintzak eta ezagutzak balorean jartzea bai herrikoiak, baserritarrenak, emakumeenak, baztertuenak. Eta feminismoaren ikasketak ezberdintasunei aurre egiten eta alduntzen aspaldiko kontua da feminismoarentzako eta korporazio handien botereari aurre egiten dieten alternatiben azpimarratzeko beharra dugu ere. Alternatiba horiek erakusten digutelako beste eredu batzuk posibleak direla. Eta ikasgai honetan azpimarratu nahi izan duguna harreman politikoen eraldaketaren beharra da. Eta horretarako baztertuen taldeen implikazioa sortzaileak diren aliantzak, komunitate lidergo kolektiboak eta deliberatzeko espazio publikoak ezinbestekoak direla azpimarratu dugu.
Bukatzen joateko, esan beharra dago, gure kanpoko esku hartzeak gutxirako balio duela. Urdaibai, Tolima eta Cabo Delgado lurraldeetara egin dugun hurbilketa honetan, ikasten ari gara lurralde horietan antolatuta dauden sektoren hartu emonak klabeak direla, eta hartu emon horietan proposamen hegemonikoen aurrean alternatibak artikulatzen joan daitezkela. Baina botere politiko alternatibo bat eraikitzen joateko lehen urrats bat da eztabaida kritikorako espazio publikoak artikulatzea. Eta ez dugu ahaztu behar, harremanak ulertzeko modu berri hau gako garrantzituenetariko bat dela. Lurraldeetan jendeak hobeto bizitzeko. Ikergaia zuen probetxurako izatea espero dut, eskerrik asko zuen arretagaitik. Hurrengo arte.